Nola alduzu hori gogoan? Ni oso ondo, ni klandestinitate garaian, egia esan da, osea, beldurra, errepresioa, beldurra, lagunen atxiloketa, torturak, hor egon da, hori gogorra da, baina niretzat da une bat oso ez dakit, hor jo nintzeni moldatzen ere, ezta? Ezagutzen poterea joeten zara egunero ezagutzen, ezta? Eta sin muchas tentaciones para caer en creer en una democracia como esta, por ejemplo, ezta? Ikusten duzu noraino diran kapazak gauzak egiteko eta personak apurtzeko eta oraindik ni ez nuen, osea, ezagutu nuen jendea, ni beti oso respetatua sentitu naiz, oso, naiz eta emakumea izan, porque beste emakume batzuk igual beste esperientzia bat izan dute, nire kasuan ez, eta naiz eta klandestinitatean egon maitatuak izan gara. Eta nik ez dakit, ni gogoratzen dut, eta gero ikasten duzu, ni gogoratzen dut, adibidez, pertsona bat esan zidaten egun batean bego zu zara, burgesa, a tope. Jo, ni iraultzailea nintzen, mesedez. Nahi nuen mundua aldatzea. Ezke nirik kostatu zitzaidan asko ni nahiko konsumista nintzen. Igual izeko Begoñaren modista zan eta gustatzen zitzaidan pila bat ondo janztea, ondo joetea, ni nire eskema neukan. Eta entonces ni iraultzailea, ni pentsatzen nuen, nire burua iraultzailetzaz jotzen nuen, baina iraultza ez hemen baizik kanpotik. Ni nintzen aldatu behar, ni nintzen estupenda. Eta horre ikasi nuen pertsona hori erakutsi dizidalako, esaten, beno, a ber, zu zetan zabiz, ezta? Behar dezu, gauzak asko aldatu behar dezuz. Begira, eta ni, egia esan da, etxetik kanpo pasatu nuen, egun batzutan pasatu nuen gozea. Eta gozea, bueno, naiz eta ogia jan, baina ez beste goza batzu. Baina kostatu zitzaidan pila bat, gauzak ez erostea. Gauza politak, niretzat politak zirenak ez erostea, niretzat zan gogorrena. Eta egiten nuen eskaparate batetik pasatu. Gogaitu, eta jazta. Baina hori kostatu zitzaidan pila bat, parece mentira,